Ze balio sustatu behar ditugu. Bakarrik leia eta nolabait lan arloan behar direnak, ba ez. Bueno, gainera gauza bat esango dizuet. Lan arloan ere ondo aritzeko, ba zuzentasuna eta afektua eta horrelako lan balioak ere beharrezkoak dira, zalantzarik gabe. Orduan, sustatu behar ditugu balio guztiak. Leia, enik esango nuke ezainbeste azpimarratu, nola baiteko leia ikutu bat bale, baina bereziki lankidetza, afektua oso garrantzitsua da, balio positiboak, ba ez dakit elkartasuna eta horrelakoak, gero lan arloan balio beharko luketenak, gero aurkitzen dugu profesional asko, ez daukana etika, ez dakit nun daukana, ba horrelakoak saiesteko oso garrantzitsua da balio horiek guztiak jendartean oraingoz behintzat femeninotzat hartzen diren guztiak kurrikulunetan, eta bueno, kasu honetan, eskutuko kurrikulunaren bitartez transmititzea.